Tantak, uraren Euskal Agentziaren podcast ofiziala. Ura, uraren Euskal Agentzia, Eusko Jaurlaritza. Ura da, gu gara. Euskadin, modu askotan dugu ura. Azaleko eta lurpeko ura. Bizitza mota guztietarako oinarrizkoa eta ezinbestekoa dena. Urgazia eta urgeza. Biziz betetako ibaiei forma ematen dietenak. Iturburu gardenak, paisaia edertasun izugarriko urjauziak, iturri argiak, bakezko urmaelak, zirrara pizten duten kostaldeak. Ura, uraren Euskal Agentziaren urbide esken gida osatzen duten ibai ibilbideek badute zer erakutsi aparteko. Ur jauzi eta turrusta ikusgarriak, lurraren erraietatik sortzen diren iturburuak, balio ekologiko handiko ezeguneak, ekosistema konplexu eta askotarikoa elikatzen duten ibai eta errekak, eta horietako guztiak ala guztiak, bizia gainezka duten agertoki naturalak dira. Ura, uraren Euskal Agentzian, uretan eta natura bizian murgiltzera gonbidatzen zaitugu. Animatuko alzara? Uraren Euskal Agentziaren Tantak podcastak urbideskak aurkezten dizkizu. Ezagutu, murgildu eta gozatu Euskadiko ibai ibilbideetan. Urbideskak, murgildu uretan eta natura bizian. Gipuzkoako Debabarrena eskualdearen bihotzean, Mendarotik gertu, Euskadin parekorik ez duen ibai fenomeno bitxi baten protagonista dira Kilimoi erreka eta iturburuak. Kilimoi errekaren ibilgua sakonune karstiko batean barrena doa eta horren ondorioz, ubidea eten egiten da aldizka. Horrek, ustekabeko eta neurrigabeko ur sorburuak eragiten ditu batzuetan. Hain zuzen ere, emari erregimenak bereizten du Kilimoi erreka, gainerako erreketatik. Ibaiaren goiko aldea, bokalea baino kilometro bat lehenago dagoena, ia urte osoan egoten da lehor. Ura sistema karstikoan infiltratzen baita. Hala ere, ur hori hainbat iturbururen bidez azaleratzen da gero, eta Kilimoi da horien artean garrantzitsuena. Aintzinako kronikek ere aipatzen duten iturburu hori aldizkakotasunagatik da ezaguna. Ur korrontea daraman lurpeko trazadurak sifoi forma edukitzea da fenomeno horren arrazoia. Hala, orduak ematen ditu iturburuak jariatzen eta ondoren, denbora luzez, uzten dio jariatzeari. Kilimoiko ur lokartuak deitzen direnak ezagutzera eramango zaituen Bideska Mendaroko Garagartza auzotik abiatzen da PRG 42aren ibilbidetik. Erdi Aroko eraikinen eta alboko baserri zaharraren artean paseatuz gero, bakez eta soseguz betetako arteak, pinuak eta belardiak nagusi dituen ingurune naturalaz gozatuko duzu. Lurpean ezkutatzen den errealitate enigmatikoaren berri jakin gabe. Kilimoi hiribidearen amaieratik abiatuta, Aran errekako haranean sartzen den pista asfaltatuan sartuko zara. Handik gutxira, ezkerretara utziko dituzu Lasaldeko dorretxe zaharra eta haren ondoko errota. Kilometro pasatxo igaro ondoren, edateko uraren tratamendurako Mendaroko estaziora iritsiko zara. Estazio horrek Mendaro, Deba, Mutriku eta Elgoibar udalerriak hornitzen ditu, bailarako lurpeko ur baliabideak aprobetxatuz. 70 metro aurrerago baino ez, ibilguaren beste aldean, presa baten ondoan, landaretzak erdi ezkutatuta Kilimoi errekaren iturburua jaiotzen da. Putzu iraunkorra denarren, udan, Kilimoi errekaren ibilgu lehorraren azpian izaten da, eta euri mardula ari duenean, berpiztu eta zalaparta handiz elikatzen du ibilgua. Aurrerago, Irabaneta etxea eta Errementari baserria daude. Arana zulatzen duen zundaketetako baten etxolara iristear zaudela, zure noranzkoaren kontrako ibilguaren ertzean, landarediak erdi ezkutatuta, Polpol izeneko iturburuarekin topo egingo duzu. Kilimoi edo Aran errekako lurpeko sistema hidrikoaren beste fenomenoetako batekin. Inguru horretatik aurrera, zabaldu egiten da Arana, hosto iraunkorreko arte ederrak hartzeko. Antzinako ibilbide horrek aspaldiko garaietara eramango zaitu, eta ia konturatu gabe Kortaberri baserrira iritsiko zara. Han, Aitzerreka errekaren ondoan, Ebroko Zuloa izeneko leizea irekitzen da, eta haren ahotik
lurraren arrasean, beste iturburu bat izurtzen da euritea denean. 500 metro aurrerago, gure ibilbidearen azken mugarrira iritsiko zara. Haraneko azkena den Lizarrola baserri ezkutura. Garbitoki edo aska eredu originala du sarbidearen aurrean. Hortik, itzulerako bideari ekin ahal izango diozu. Kilimoi erreka eta iturburuak ezagutu nahi badituzu, uraren uragentzia.euskadi.eus webguneko ur bideska atalean aurkituko duzu informazio gehiago. Gida osatzen duten ur bideska bakoitzean, jarraitu beharreko ibilbidearen informazio erabilgarria eskaintzen dizugu. Kokapena eta sarbideak, harako denbora eta balizamendua, bisitatzeko gomendatutako garaiak eta ingurumen garrantzia. Hori guztia, ibilbide bakoitzeko mugarri nagusien irudiekin. Ur bideskak ez ezik, Euskal Hidronimia aberatsari, kulturaren eta uraren arteko harremanari, Euskadiko ur ondareari eta uretako pertsonaiei zein topikoei buruzko informazioa ere ematen dizugu uraren Euskal Agentziaren podcastetan. Jarrai ezaguzu uragentzia.euskadi.eus helbideko podcast atalean.